Euskaren bizitza Lasarte nahiko urria zen. Dan erdez, jadan. 72an etorri ginen hori jotik eta nik dauketan rekuerdoa da penagarria. Euskararen egoera tamalgarria zen urte horietan, tamalgarria benetan. Talde bat juntatu zen eta hasi ziren proiektu hori pixka bat martxan jartzen. Jo, eta hori ikusteguan ikastola beti 100 urteako izango zala. Oatzen ez Real Madrid etorri zala Michelina jokatzea, eta han jokatzen zula Maria Ostizen gizonak, ez da nola izen hau. Eta ari eskatu niola eta diru emantziala, Maria Ostiza abeslaria. Kezkatuta geunden hainbat jende bildu ginen eta bakoitzak zer egin genezakeen horre aztertzen hasi ginen, ez da? Ilargi taberna zabaldu berria zen eta hango sukaldean biltzen ginala. Eta eman ziguten posibilitatea eredua hasteko Lasarte mailan publikoki. Bertsolari bat, uste eta arraindegi bat zeukala edo, hori ere bai kalean ikusita eta esan dugu, hemen jende euskalduna badago ere bai, ez? Bertako jendearen artean, bertsolaririk zor zitekenik ere, orduan ametsa zen. Hiztunak atera nahi genituen. Euskaraz egiteko ahalmena zuen jendea. Jendea aurka ez izatea, jendea alde asko izatea eta aurka inorez izatea. Astero, milatik gora Lasarte horiarrok egiten dugula euskeraz jarduera ezberdinetan. Astero sentitzen dut poza. Kalian entzuten delako euskera. Leno entzuten etzana. Eta pentsatu da. Ez da pentsatu ere. Denboraren kontu izango da, Lasarteko biztanleko gehiengoa euskara ezagutuko duena. Motivazioak aurrerapenean zer esan handia du, nire ustez. Zuk hartzen duzu Okendo plaza, orain dela 25 urte eta gaur egun, herrin ekitaldi badagonean, eta hor diferentzia notatzen da, eta hortan da berezia.